Posi! Jatorria, azalaren kolorea, hizkuntza eta ohitura ezberdinak ulertu eta errespetatzea. Gizartean bizitzen ikastea, azken finean. Denona den gizartea eta denontzat den gizartea. Orain dela 3 urte utzi nuela izatetik pixkat eskola publikoaren alaba. Eta bueno, nire ustez da hezkuntza duin bat eman ditena, eskola bat, nun hezkuntza duin bat eman ditena, aniztasuna oinarri duena, eta horri esker ni hola izateko gai naiz, eta asko pozten nau hola ezita izatea. Euskal Herriko beste herri, auzo eta eskola publikoaren islada da. Muturrera eramandako egoera baten isla. Herrialde askotatik, gurera, etorritako familia eta pertsona ugari bizi dira gurean. Eta egoera zaurgarrian dauden ikasle, familia eta pertsona asko, orainik euskara ez dakiten errekide ugari. Ongi etorria denak, gurekin nahi zaituztegu, eta hori ez da arazoa, hori aukera da, aberastasuna. Gora publikotasuna, gora Euskal Eskola Publikoa, gora muturkaria. Kaukorikura talde Ordiziarreko kidek kantu bilakatu dituzten Jon Maiaren hitzek dioten bezala, mundu guztiko jende eta euri zaparrak, pentsamendu erlijio guztien kaskabarrak, edonor blai dezake gure euri langarrak. Euripe hontan denok gara berdinak, Euskal Herri, berdea, gorri, beltza, horia.